Gaurko saioan aritu gara hitzak irudietan jartzen eta irudiak hitzetan. Eta galdera batekin hasi dugu saioa. Galdetu zer dira lehenengo, hitzak ala irudiak, irudiak ala hitzak. Hortxe hausnarketan ibili gara, bakoitza bere sormen lana nondik abiatzen duen, hitz bat aipatzen dugun momentuan irudi bat sortzen ote dugun, irude bat ikusterakoan hitzak ateratzen ote zaizkigun, eta orduan hainbat ariketa proposatu ditugu, batzuk hitzetik abiatuz, beste batzuk iruditik abiatuz, lanak trukatu, parekoaren irudiarekin testu bat sortu, parekoaren testuarekin irudi bat sortu, eta hortxe nola sentitu garen gutariko bakoitza, apur bat ilustratzaile eta idazle lana egiten, ez? Testu bat jasotzen duzunean ze irudi sortzen ote dan, eta alderantziz, ez? Irudi bat jasotzean ze testu ateratzen ote zaizun.